kutxa kentzea erretza izatea, baina gero jartzea zaila, baina bueno, lortu deu, bilera asko eginda gero, o batzuk eginda gero behintzat, ezta? Eta bueno, kutxabankek ikusi du herrian kutxa bat behar dela, ez? Areta gehiago 3.000 biztanleko herri bat baldin bada, bagea. Eta bueno, atzenen behaiekin hitz eginda gero eta kokapena guk erakutzita gero, behaiei iruditzako leku oso egokia dela. Eta bueno, horregatikan oin datorren astean o astegean ja egokitzen kutxako bulego hori. Eta bueno, nik uste luzea ez dela izango zatik, gutxi gora bera gehiengoa inda da. Eta gero, bueno, izen berko lehen guk egokitu eta gero ja kutxabankek kutxa ekarri eta jarri. Eta azkenean kokapena zein izango da, non erabaki duzu jartzea? Bueno, atzenen dago Eliza arten eta gaur egun dagoen Gaztezulo ondoan. Eta iruditzen zaigu leku oso egokia dela, bai plazan ondoan daolako eta herri gaur egunen herri erdian daolako. Eta gero errepidetik ondo ikustea, aparkaleku asko dauka, eta horregatik iruditzen zaigu paso handiko leku bat dela, futbol zelaitikan, Elizatikan, Gaztezul, tabernatik, bueno. Orduan, iruditzen zaigu kokapen aldetiken leku egokina dela gaur egun. Jendeak eskertu du gutxienez kutxa bat edukitzea? Bai, nik uste atzenen jendeak ohituta zegoen kutxa hortan erabiltzea, ezta? Kutxa hori erabiltzea. Eta kenduan momentotik, claro, atzenen gaur egun bilabona joan berdezu herrira eta gaina gaur egun obratan nahi dira, zubia itxita dago, eta bueno, arazo asko dira, gauza asko dira. Eta bueno, atzenen nik uste herritarra gustu hartuko dutela eta hartu dutela.